niretzako eske Gernika gauza asko dira, ez? Nire herrize da, nire bizize mondo ostena da, nire kontzientzize biztu ostena da, nina zen modukoa bana zen Gerniken jaizona zelako da. Paz y soberanía. Gernikara noanean eta dela euria egiten duelako edo trena galduko dudalako, arineketan egiten dodanean, beti akordatzen naiz bombardaketa egunaz, esaten jende arineketan nora ezean zijoala. Gernika euskalduno gara, Gernika Euskal Herria da eta gu euskalduno gara Gernika. Lehenengo flasazo baten nire herrize. A mí una frase, hoy en día vamos mal. A mí siempre me ha venido, porque no soy de Guernica, me ha venido el cuadro. Para mí era el cuadro, lo tenía mi mamá en su cuarto de costura y era el Guernica era el cuadro. Luego sí que pues, llevo muchos años viviendo en Guernica y es el pueblo. Gure iruditeria kolektiboan parte bat, ez? Osea, hori bekendu dozkuena. Aritza, roble. Nik esango nuke bizitza, eta esango nuke jendearen artean harreman oso aberatsak. Reto bat. Eta irudi moduen, edo nik holan dekoten imagina da, berak zelan kontetaman bunkerretik urten, eta Gernike egon behar zan lekuen, zuzko bola itzel bat egon zala, eta zelan zeruepe, kolore gorri hori hartu ban, ez? Orduan, holan imagen moduen, imaginatzen da hori.